Kaixo Sinfo, ze moduz? Posten naiz? Soinuari buruzko gauza batzuk kontatu nahi dizkizut. Soinua ikusi ezin duzun zerbait da, ez alda ala? Ez da usaindu ere. Ezin duzu dastatu ere janarion baten bezala. Ez da oratu ere, harrapatu ere. Soilik entzun dezakezu. Eta sortu, soinua sentitu ere egin dezakezu. Gure mundua, gure bizitza, hainbat hotsek inguratzen dute. Beti ere entzun badezakegu edo entzuten badakigu. Jarri eskua bihotzean, eta sentitu zure hotsa, eta zure taupaden erritmoa. Taup, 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 taup. Ane, Jokin, Unai. Ane, Irantzu, Aize, Mikel, Naia. Sinfo, non zaude? Soinuekin pixka bat jolasean? Sinfo maitea. Nolako harrapala da. Bai, soinuek altuera desberdinak izan ditzakete, pertsonek bezala, zure hiriko etxeek, zure auzoko mendiek, Veneziako dorre harrigarrien bezala. Divertigarria da soinuak igotzen direnean, edo jeisten direnean, edo igo eta jeisten direnean mugitzea.
Probatu nahi alduzue gurekin. Oso ondo. Soinuen altuera desberdinak era askotara idatz daitezke. Adibidez, marrazkien bidez. Orain abestuko dugu. 1, 2, 3, 4. Hemen, biolin bakoitzak soinu bat adierazten du. Orain bai. Altuera desberdinez gain, soinuak laburrak izan daitezke. Edo oso laburrak, luzeak ere izan daitezke. Edo oso luzeak. Kontuz info! Instrumentu batzuk soinu laburrak sortzen dituzte. Eta beste batzuk berriz, luzeak. Soinuaren iraupena laburtu edo luzatu egin dezakegu. Gainera, gure telebistaren volumena bezala, soinuaren intentsitatea igo edo jeitsi dezakezu. Soinuak askotariko intentsitateak izan ditzake. Fuerte. Oso fuerte. Suave. Oso suave. Soinua nork eragiten duen edo nola egiten den desberdina izango da. Soinu bakoitzak bere ahotsa dauka. Bere timbrea. Bukatzeko, soinuak abiadura desberdinetan egin daitezke. Azkar egin daitezke, mantso, bihotzeko taupadak bezala. Korritzen baduzu, zure taupadak azkartuko dira. Lasaiago zaudenean, zure taupadak mantsoak dira. Hori pultsua da.
Soinuak eta haien pultsu, altuera, iraupen eta intentsitate aukera konbinatzen ditugunean, doinu eta askotariko abestiak sor ditzakegu, ahots desberdinen bidez. Kaixo Zinfo, zer berriz bidaian? Italian jarraitzen duzu ikusten dudanez. Venezian, ulertuko duzu orduan adagio hitzaren esan nahia. Adagio italierazko hitza da. Musikaren abiadura mantsoa dela adierazten du. Mantso, jo behar da. Musika lasaia denean, andante esaten dugu. Oinez bezala, gutxi gora bera. Allegro berriz, azkar joan nahi dugunean esaten dugu. Presto oso azkar da. Laster arte, Zinfo! Kaixo, Zinfo. Hau alda zure gela. Ederra? Obiektu asko dituzu. Baldakezu obiektu bakoitzak bere ahotsa duela. Obiektu baten ahotsa berak ateratzen duen soinua da. Obiektu guztiek dute beren hotsa. Kristalak, zurak, harriak, plastikoak. Gure bihotzak, gure gorputzak, autoek, animaliek, gure inguruneko soinuek, elkarrekin, gure soinu paisaia osatzen dute. Gu bizigaren soinu paisaia. Zer da? Karraka.
Cocina. Gomazko pilota. Jolasteko Gomazko pilota. Zer da? Harriak. Bi harri. Barakak. Pandereta. Banderetak. Baraka. Bandereta. Baraka. Bandereta. Bandereta. Baraka. Erakutsi? Baraka. Toma. La sonajeroa. Aluminiozko papera. Globo bat puzten ari alzara. Putz egin, putz! Hots desberdina izango du soinua nola sortzen duzun. Puztuz, estutuz, marruskatuz... edo lehertuz... Zuzen. Tormenta. Ez. Trumoia. Ales. Txaloa. Bai. Ibon. Trena. Bai. Zurine. Ascensorea. Bai, baina euskeraz. Igogailua. Bai. ¿Qué es? Ibon. Korroska da. Bai. Ayala. Bella. Bai. Lander. Itxasoa. Bai. Jokin. Kristal apurtua. Bai. Unai Cortés. Artxa. Es Leoia. Zikira bai. Ane Santos. Bihotza. Bai. Soinu baten timbre edo kolorearen bidez, pertsonen ahots desberdinak bereiz ditzakezu. Akatuaka bitabikakoa. Etxetan batu naiz, Enar. Zuzen. Zurine. Bai. Zurine?
Itxi begia. Norena hotza da? Sebastián. Badakizuen non naizen? Ane Santos. Eta batzu... Peio. Badakizuen non naizen? Ezagutzen nauzu? Lander. Alex, ikusi duzu. Eta Ibor. Lander Peio. Badakizuen hor naizen? Hombre, Lander ikusi duzu. Ni. No es que zuretan da ere bai ikusten du. Zerbarmeko lakatu. Instrumentu bakoitzak soinu bat du. Instrumentu bakoitzak bere hotsa du. Eta instrumentu bakoitzak bere kolorea. Kolore bat iluna edo argia izan daiteke. Indartsua edo suabea izan daiteke. Musikariak pintoreak koloreak bezala konbinatzen ditu instrumentuak. Ostadarrak kolore guztiak omen ditu. Bada, ona hemen ezustekoa. Orkestra ostadar bat da. Baina soinuz osatua! Andoni. Violin eta arpa. Bai. Irantzu. Pianoa. Ez, fagota. Enar. Kontrabasua. Ez, violoncelo. Aize. Klarinetea. Bai, hori da. Naia. Trompeta eta orkestra. Bai. Unai. Zeharkako txirula. Ez, oboea. Asier. Piano. Bai. Zeharkako txirula.
Zeharkako txirula. Bai! Bal zenekien musikaren intentsitatea idatz daitekeela. F batek soinua indarrez aterako dela esan nahi du. Oso indartsu atera dadin, bi F idatzi behar dira. Suabe berriz, P bat, piano alegia. Suabe italieraz. Soinu oso suabe atera dadin, bi P idatziko dituzu. Baita 3 P ere. Soinua ahulduz joan dadin, jarri erreguladore bat. Soinua intentsitatez pixkanaka hazten joan dadin, beste erreguladore hau jar dezakezu. Agur Sinfo! Kaixo Sinfo, musika instrumentu bat jotzea divertigarria da, ez aldala? Lagunekin jotzea baina are divertigarriagoa da. Beste musikari batzuekin elkartzen bazara, orkestra bat osa dezakezu. Orkestra mota desberdina daude. Orkestra sinfonikoa handiena. Aldiz badira beste musika talde batzuk ere. Festetan jotzen duten musika taldeak oso alaiak dira. Azte, ritmoa! Sinfo Kids. Hau jazz orkestra bat da. Sinfo Kids, Sinfo Kids. Musika talde txikiak ere entzun ditzakezu. Ganberakoak izena dute. Gaur egun ezagutzen dugun orkestra sinfonikoa, aro klasikoan jaio zen. Gure lagun Beethoven, Mozart eta Haydnen garaian. Joseph Haydnek bizitza luze eta oparoa izan zuen, arrakastaz betea. Mozart gure lagunak nortasun paregabea eta gogo sortzailea. Eta Beethoven naturako indarra handi bat izan zen. Askatasun gogoaren indarrez, klasikotasunetik erromantizismora aireratzeko gai izan zen. Ordurako orkestra sinfonikoa 4 instrumentu familiek osatzen zuten. Hari igurtzia, zurak,
metalak eta perkusioa. Metalesko haizearen familia, trompek, trompetek, tromboiek eta tubak osatzen dute. Soinu kementsua eta distiratsua dute, baina nahi izan ez gero oso goxoak ere izan daitezke. Orkestran atzealdean jartzen dira, duten soinu kementsuaren ondorioz. Metalak mesedez zuen lekuetara. Metalesko haize eta zurezko haize instrumentuak soinua putz eginez sortzen delako deitzen dira horrela. Zurezko haizearen familia, flautek, oboeek, klarineteek eta fagotek osatzen dute. Zurezko haizea deitzen dira eta haien timbrea, zein kolorea, goxoa da. Orkestran, ari instrumentuen atzean kokatzen dira, eta metalesko haize instrumentuen aurrean. Mesedez egurrezkoak zuen lekuetara. Klarinetea, bigarrena. Metaleskoak lehenengo trompa. Trompa. Sinfo, ari igurtziaren familiari buruzko zerbait kontatuko dizut. Hala deitzen zaio, arkuarekin instrumentuaren gaineko ariak igurtzi behar direlako. Biolinek, biolek, biolontxeloek eta kontrabasuek osatzen dute. Aurrean jartzen dira beti orkestran, eta ugarienak dira. Haien soinua gainontzeko instrumentuena baino suabeagoa baita. Ariskoak mesedez zuen lekuetara. Violina, viola, lehenengo violina eta bigarren violina. Violentzeloa horra, violentzeloa. Viola da kontrabasua. Honezkero, perkusio instrumentuak baino zaizkigu falta. Familia bariatuena eta zalapartatxuena. Kolpez edo astinduz jotako edozer izan daiteke perkusio instrumentu bat. Triangeluak, kaxak, timbalak, kanpaiak, marimbak, vibrafonoak, klabeak, xilofonoak eta beste instrumentu pila bat. Atzean jartzen dira beti, orkestra guztiaren atzean. Perkusioak zuren lekuetara. Timbalak erdian.
Bonboa eta perkusioa aldatu lekuz. Haria, zura, metalak eta perkusioa. Hau orkestra bat da, instrumentu desberdinen familia handi bat. Soinuen ostadar bat. Ia ahaztu dut aipatzea? Pianoa. Eta arpa. Pianoa eta arpa ere orkestra sinfonikoaren bi instrumentu dira. Arpa, ari instrumentu bat da, baina ez da igurtzia, pultsatua baizik. Pianoak ariak ditu, baina tekla instrumentu bat dela esaten dugu. Sinfo maitea, laizter arte, eta kontuz tximistekin! Lurreko kultura guztiek aurkitu dituzte elkarrekin komunikatzeko moduak. Kaixo, Sinfo! Lore ederra dakarzu. Kultura bakoitzak bere mintzaira du, eta ondorioz, hizkuntza desberdinak sortu dira. Hizkuntza komunikatzeko balio du, elkar ulertzeko. Begira, paleolitikoan zaude eta. Ia ez zaitut ezagutu, Sinfo? Ordudandik, gizakiok gure ideiak finkatzeko ikur sistema bat erabiltzen dugu. Harrian, paperean, ordenagailuan. Zer dago arrokan? Zer jartzen du? Ara, idatzizko mintzaira da eta. Musika elkarren artean komunikatzeko tresna ere bada. Nola ezagutu genezake bestela, hemen eta orain, gure lagunak ordenatzen ari diren Joseph Haydnen melodia hau. Hark duela 200 urte sortu bazuen. Mende asko dira hala ere, Lurra planetako biztanleok soinuen altuera eta iraupena idatziz finkatzeko modu bat asmatu genuela. Eta nork sortzen du musika? Nola idazten da musika? Nola konposatzen da? Sinfo, abesti eder bat asmatu duzu eta ez duzu ahaztu nahi, ezta? Idazten baduzu, beste pertsona batzuek ere jo ahal izango dute. Izan ere musika idatzia mundu osoan uler daiteke. Mintzaira unibertsala da.
Musika idazteko, zirkuluak eta lerroak erabiltzen dira. 5 lerro horizontal marraztuko ditugu, pentagrama deitzen da. Lerro artean edo hoien gainean, zirkulu txiki beltz edo zuriak idazten ditugu. Musika notak dira, eta soinu altuera desberdinak adierazten dizkigute. Zirkuluei plika deitutako txotx moduko bat gehitzen badiegu, iraupen desberdinak izango ditugu. Zeinu horiek bildu ditugunean, partitura bat dugu. Ia, abestuko dugu. 1, 2, 3, 4. Do, do, mi, mi, sol, sol, mi. Do, do, mi, mi, sol, sol, mi. Fa, fa. Ez, hau txarto dago. Ara, hazen nahaztea. Zer gertatzen da? Norbaitek iruzur egin du edo noten orden aldatu du. Baina inork ez du zuzendaria engainatuko. Ia orain. 1, 2, 3, 4. Do, do, mi, mi, sol, sol, mi. Fa, fa, re, si, si, sol. Do, do, fa, fa, sol, sol. Ez. Hau ez dago ondo. A ber orain. 1, 2, 3, 4. Do, do, mi, mi, sol, sol, mi. Fa, fa, re, si, si, sol. Do, do, mi, mi, sol, sol, mi. Do, do, fa, fa, sol, sol. Do, do, mi, mi, sol, sol, mi. Fa, fa, re, si, si, sol. Do, do, mi, mi, sol, sol, mi. Do, do, fa, fa, sol, sol. Mi, mi, sol, sol, mi. Fa, fa, re, si, si, sol. Do, do, mi, mi, sol, sol, mi. Do, do, fa, fa, sol, sol. Do, do, mi, mi, sol, sol, mi. Fa, fa, re, si, si, sol. Do, do, mi, mi, sol, sol, mi. Do, do, fa, fa, sol, sol.
Kaixo, Sinfo, nabari da taldean jotzea atsegin duzula. Dakizunez, orkestra, era askotako musika instrumentuak jotzen dituen musikari taldea da, eta instrumentu bakoitzak bere timbre eta kolore berezia du. Soinu ederra, izu? Gogoratzen musikariek jo beharrekoa zer den jakiteko zer egiten duten? Partiturak erabiltzen dituzte pieza bat edo musikalan bat irakurtzeko eta jotzeko. Musikagileak sortu eta idatzi egiten du. Horrela, bere musika pentsamendua munduko edozein tokitan interpretatu ahal izango da. Ez alda musika ederra. Sinfonia orkestra batek interpretatzeko sortu den musika lana da, eta asko iraun dezake. Sinfoniak lantzen diren musika ideiekin asko jokatzen dutelako dira luzeak. Ordubete baino gehiago iraun dezakete. Sinfo, ausartuko alzara sinfonia bat konposatzen. Zaila gaitezen. Orkestrak instrumentu ugari ditu, eta sinfonia bat konposatzen dugunean, instrumentuek doinuarekin jokatzen dute. Aldaerak eratzen dituzte denboran, entretenitu egiten dira, bizkortu, aldatu. Sinfoniak ez ezik, badira instrumentu bakarlarientzako konposatutako kontzertuak. Lan horietan, instrumentu bat gainontzeko orkestraren gainetik nabarmentzen da. Protagonista da. Guztien aurretik jartzen da, hobe entzun dakion. Eta orkestrak akonpainamendua egin edo harekin solas egiten du.
badira biolontxelo eta orkestrarako kontzertuak, bibolin eta orkestrarako kontzertuak, piano eta orkestrarako kontzertuak, eta abar. Sinfo, zu zara orkestra zuzendaria. Zuk ematen duzu denbora, musika interpretatzeko tempoa, pultsua. Horretarako, begirada, eskuak, batuta eta gorputza erabiltzen dituzu. Sinfo, orkestra sinfoniko eta musikari buruzko gauza ugari dakizkizu honezkero. Garrantzitsuena falta da, ordea. Zer da zure ustez? Zu zara garrantzitsuena. Zuek, publikoa. Do, do, mi, sol, mi. Fa, fa, re, si, sol. Do, do, mi, sol, mi. Baina, hau alda gure abestia. Zer gertatu zaio erritmoari? Do, do, mi, sol, mi. Fa, fa, re, si, sol. Do, do, mi, sol, mi. Do, do, fa, sol. Erritmoarekin jolastu eta estiloz aldatu dugu. Musikak arekin jolasteko aukera ugari ematen dizkigu. Tira, Sinfo eta lagunak! Ai! Hurren arte!